Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan Nizetik Nekane Lasa etorriko da gurekin hitz egitera eta bestalde Asier Altunarekin Ondale Abismo Maritimo filmaren zuzendariarekin hitz egingo dugu, baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren lehena da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1974 urtean, Estatu Batuetan Richard Nixon presidentearen laguntzailerik minenetako 7 Watergate eskandaluan parte hartzeaz akusatu zituzten. Urte batzuk beranduago, 1988an, Titanic $1.000 milioi Estatu Batuar irabazi zituen lehen filma izan zen. Egun berean, baina 2002 urtean Espainian euroaren eta pezetaren arteko bizikidetza amaitu zen eta euroa izan zen legezko txanpon bakarra. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2010 urtean Jose Mujikak hartu zuen lehendakaritza Uruguaien. Orain pasa gaitezen aste honetako agenda errepasatzera. Gaur martxoaren lehena asteartea arratsaldeko 7 Traje zuriko gizona filma proiektatuko da Golen Baiona zinean eta ondoren solasaldia egingo da Jon Martin Matxainen eskutik. Ondoren 7:30 Zibibox Kondestablen Mirentxu Loiartiren irrintzearen oihartzunak dokumentala proiektatuko da. Bihar martxoaren 2 asteazkena Iruñean arratsaldeko 7 Idoia Torregarai eta Mirari Martiarenaren eskutik luze edo motz bakarrizketa eskainiko da. 7 ere, baina Iruñeko Labagunean Oiana Aranak, Josune Degoinik eta Itziar Ugartek solasaldia eskainiko dute. Martxoaren 3 osteguna goizeko 11etan Txantreako Euskaldunon biltokin 5 urtetik aurrerako haurrentzako tailerra. Bestalde, arratsaldeko 7 Nafarroako Antzerki Eskolan Amoa antzerkia eskainiko da. Arratsaldeko 7 ere, baina Txantreako liburutegian Zauriak dokumentala proiektatuko da. Ordu berdinan, baina Barainaingo Kulturretxean Oroimena bertso saioa Sarai Robles saioa Alkaiza eta Ekinez Apeinaren eskutik. 7 ere, baina Iruñeko Labagunean egunkaria Gizarte Zibilaren arrakasta liburuaren aurkezpena Joan Mari Larrat eta egunkaria batzordeetako kideen eskutik. Ordu berdinan, baina Katakraken martxoaren 8an mobilizatzeko arrazoiak hitzaldia eskainiko da. Ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 7:30 Golen Yamaguchi zinean Tipularen sehaska kanta filma eskainiko da. Ordu berdinan, baina Nafarroako liburutegi nagusian Dardara dokumentalaren proiekzioa. Eta agendarekin bukatzeko martxoaren 5ean larunbata arratsaldeko 5:30 Zibibox Kondestablen Diana Arboniesen eskutik 4 urtetik gorakoentzako tailerra. Eta bukatzeko Baluarten 50 urte 11 soinu dantza saioa arratsaldeko 7. Pasa gaitezen gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Errusiak eta Ukrainak akordiorik gabe itxi duten lehen hitzordua inbasioa jarraitzen duen bitartean. Eta honen azpian egunkariak gorriz nabarmendu du Mendebaldeak gogortu egin dituela Putinen erregimenaren aurkako zigorrak. Honen azpian lerroburu hauen inguruko argazkia azaltzen da ere. Bestalde egunkariak azpimarratu du Covidak suetena eman duela Nafarroan lehen kasua eman zenetik 2 urtera. Horretaz gain egunkariak nabarmendu du KPIa eta energia kostua direla hitzarmenen negoziazioa markatzen dutenak. Honen azpiko lerroburuak dioenez, Feijóo senatari gisa iritsiko da Madrilera PPko zuzendaritza hartu aurretik. Hurrengoak ordea Foru Parlamentuak Mikel Zabaltza biktima gisa aitortzea txalotu duela dio. Bestalde honen azpiko lerroburuak dioenez,
Epaileak lan istriputzat jo du itinerean kafe bat hartzen izandako bihotzekoa. Beheko aldean hori azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak dioenez, Repsolek Nafarroako 3 jatetxe saritu ditu. Eta bukatzeko bigarrenak horrela dio, klima aldaketaren arriskuak. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Errusia eta Ukrainaren arteko bilerak ez du erasoaldia gogortzea eragotzi. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du hezkuntza sailak ez duela baimendu lanaldi jarraitua 3 ikastetxetan. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, inauteri arrakastatsuak. Eta goiko aldera itzulita Grisez azpimarratutako lerroburuetako lehenengoak horrela dio, 25 udal desfibriladore Iruñean. Bigarrenak ordea horrela dio, Nafarroak bere joko legea ezarri du. Eta bukatzeko 3. horrela dio, Sadar larun baterako edukiera mugarik gabe. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, dagoeneko 1 milioi bat errefuxiatuk Ukrainatik alde egin dute. Ondoan Maite Ubiriaren erreportaje baten izenburuak horrela dio, Euskal Hautetsiak presidentearen hitzorduaren aurrean. Eta honen azpian argazki batek lagunduta, hurrengo lerroburuak dioenez, bigarren grebagun historikoa izan da sindikatuen arabera. Beherago egunkariak azpimarratu du munduko biztanleriaren erdia oso zaurgarri dela klimaren krisiaren aurrean. Bestalde Nafarroak laboren erdia galdu duela 15 urtean nabarmendu du, eta bukatzeko Garak eta Egi eta Unanoaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, hemen kirola bultzatzea azpiegitura heltzea da. Berria egunkaria aztertuko dugu orain, Goian eskuineko aldean, egunkariak gorriz azpimarratu du imaginazioaren jostorratzekin josi dituztela mozorroak Tolosako inauterietan. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio beltzez azpimarratutako lerroburuak. Errusia eta Ukraina ez dira altxatu mahaitik. Bestalde egunkariak jakinarazi duenez, IPCC ohartarazi du klima aldaketa kaltea atzera ezinak eragiten ari dela. Beherago argazki txikiago batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Osakidetza lehertu aurretik egin dute bat grebarekin. Bestalde Eusko Jaurlaritzak 3. gradua eman diela motivazio politikoko 8 euskal presori ohartarazi du. Horretaz gain, Barakaldon emakume bat bortxatu dutela taldean eta Tolosan sexu eraso bat salatu duela emakume batek azpimarratu du berriak. Beherago Orman Posterren Antigone obrak Donostia antzerkisaria irabazi duela jakinarazi du egunkariak. Eta ondoan gorriz azpimarratutako lerroburuak horrela dio, mende laurden bat Gernikan saskibaloia eraikitzen. Bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, uztailaren 1-tik 3 iraganen da EHZ Irisarrin aurten ere. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiena Komisiones Obreraseko Joseba Ezeolazaren aipua da eta horrela dio. Inflazioa igotzen badan soldatak igo beharko dira. Hori ulertu behar dute enpresariek. Bestalde irratiak nabarmendu duen bigarren lerroburuak horrela dio. Zatiketa parlamentuan ikasleak sexuaren arabera banantzen dituzten ikastetxeen finantziazioaren kontura. Eta bukatzeko epaileak lanerako bidean kafe bat hartzen ari zela bihotzeko apairatu zuen langilaren heriotza inintinere lan istriputza hartu duela azpimarratu du Euskal Herria irratiak. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur asteartea lainotuago egongo da zerua. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituz joango dira bereziki mendebaldean, bertan hodeiek tarteka zerua lausotuko dute.
Arratsaldea aurrera egin ahala hodei trinkoagoak sartuko dira eta gauean baliteke mendebaldean tantaren bat botatzeak. Temperatura minimoek gora egingo dute eta egunsentia epelagoa izango da. Temperatura maksimoak berriz antzekoak izango dira, mendebaldean apur bat basuagoak izan daitezke eta hegoaldean apur bat epelagoak. Haizea hegoaldetik sartuko da eta arratsaldean brisa altzatuko du. Baliteke egunaren amaieran haizeak mendebal-ipar mendebaldera egitea kostaldean. Eta asteazkenean tenperaturak behera egingo du eta euri apur bat egin dezake. Fronte hotz bat iritsiko da, baina ahulduta iritsiko denez gurera euri gutxi ekarriko du. Euria egunaren lehen zatian eta kantauri isurialdean bereziki egingo du. Egunaren erdiko orduetan onalditxo bat izango dugu, atertuko du eta ostarteak zabalduko dira. Temperatura maksimoak 2 eta 4 gradu zentigradu jaitsiko dira eta norabide aldakorreko haizea ibiliko da. Gaurkoan nizetik Nekane Lasa etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo Nekane? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Ongi ere, bai, hementxe. Konta eguzu pixka bat, eredu dizdiratxua lelopean, hasi berri duzu aurre matrikulazio kanpaina. Zergatik aukeratu zuen lelo hori edo, zertan oinarritzen da pixka bat kanpaina? Bai, eredu dizdiratxua, dizdira egiten duen puntutxoz osaturiko sarea gara. Bideotxo bat egin dugu, eta 30 segundotan ikusten da oso ongi nola beltzaren gainean argi desberdinak agertzen dira, koloretakoak, eta argi bakoitza da eskola bat, bai? Orduan guztiek elkarrekin sare bat osatzen dugunez, bideoan ikusten da nola argitxoak batuz doazen eta borobiltxo bat osatzen duten, bai? Orduan, badirudi ere, badela lortzen den logoa, bada gure arbasoen hilerrietan agertzen ziren hainbat zeinu edo euskararen loturiko zeinu indartsuak, bai? Oraingoan Mikel Mendibilek ere egin digu kanpaina eta oso gauza polita egin du, egia esateko. Orduan, argi izan, iluntasunaren argi izan eta eredu dizdiratxua delako. Bai, pixka horren arira galdetu behar nizun orain, zuek zer mezu bidali nahi zenuten leloarekin eta bideoarekin aipatu bezala hori argia zeo argitxoa dela edo? Bai, Nafarroa osoan, agertzen da webgune bat berritu dugu, eta bertan ikusten da oso ongi nola Nafarroko mapan zenbat ikastetxe gauden, eredu publikoan, euskal eredu publikoan gauden ikastetxeak. Orduan agertzen dira hainbat argitxo, orduan zuk egin dezakezuna da, nahi duzun ikastetxea ikusi nahi baduzu, hor klikatuz, eta hor agertzen da, azkenean ikastetxe sare bat gara, baina bakoitza dago bere inguruneari lotuta, orduan bakoitzak dauka bere berezitasuna, bere ikasle komunitatea, bere familiak, bere ingurua, bai. Eta orokorrean, nizek ze balore mota transmititu nahi ditu? Baloreak dira eredu eleaniztasuna denez, eleanitza, baikatu, euskaratik abiatuta, euskarazko murgiltze eredu bada, gaztelera eta inglesa edo bigarren hezkuntza bat garatzen den eredua da ere. Orduan gure, hurbiletik, euskara kulturatik edo gure lurraldean oinarriturik bizitzara edo mundura irikitzen gara. Orduan umeek lehenengo ikasten dute bere hurbileko ingurua eta poliki-poliki irikiz doaz. Egia da, eleaniztasunare ulertzen dugula ikastetxe desberdinak garela eta aniztasun handiko sarea garela, bai? Orduan pixka bat bakoitzak bere realitatetik abiatuta mundura edo mundura igarotzea, pasatzea.
Eta adibidez, nekane, D ereduan matrikulatzen den, D eredu publikoan matrikulatzen den haur bati zer bermatzen zaio? Beno, gaur egun ezin dugu ahaztu gizartea oso azkar aldatuz doala, orduan eskolak ere erantzun behar dio abiadura horri, bai? Orduan, saiatzen gara, helburua oso polita ponpoxa da, ez? Ume integratuak, ume autonomoak, gizarteari egokitzeko behar dituzten gaitasunak, ez? Garatzen duen eredua, ez? Bermatzea. Guk saiatzen gara haien ikaskuntza prozesuan laguntzen eta zuzer ikusirik duela, ez dakit, 20 urte edo 10 urte eta orain, bai? Eskolak eskaintzen duen eredua oso dinamikoa da, etengabe aldatuz doana, eta oraingo eskola inklusiboa izan behar du, baita ere eskaini behar dizkio ikasleari tresna desberdinak, bai? Haren gaitasunak garatzeko. Oso metodologia desberdina da oraingoa, anitza, aktiboa, pedagogia eta proiektu berritzaileak bermatzen dituena. Baita ere irakasleen rola aldatu da, laguntzen ditugu ikasleak haien prozesua egiten, garatzen, ez da duela 30 urtekoa. Eta etengabe mugituz doan hori, ez? Zer eskaini behar dugu, ikasleek modu naturalean garatzea, zoriontsuak ere izatea, autonomia horretan haien bidea egitea, eta gizarteak eskatzen dizkion erronkei erantzuteko gai izatea, emozionalki ere orekatuak izatea, eta baita ere, beraien ikaskuntza edo eskola modu goxoan, oroitzapen hori izatea, ez zakarra baizik eta goxoa. Oso ongi. Orain gaiaz pixka bat aldatuz, nola bizi izan duzue pandemia, nola eragin du pandemia eskoletan? Pandemia izan da, garai zaila izan da. Eskatu digu hezkuntzan plastizitate edo egokitzeko gaitasun handia, hori ez jakintasun horretan moldatu behar izan ditugu gauza pila, 2 urtetan egin dugu egokitze prozesu oso indartsua edo potentea. Horren alde batetik indartu gaitu, zen azkenean sarean ere gehiago lotu gara, gauzak elkarrekin egiteak errazagoa dira bakarka baino. Orduan indartsu atera gara horretatik. Gauza batzuk iritsi dira gelditzeko, esan nahi dudana da, adibidez teknologia, bilerak, guia bi formatuetan egiten ditugu, presentzialki eta baita modu telematikoan ere bai. Orduan hori gurekin geratu da. Bestetik ere, zaila izan da talde burbuilak ez nahastea, ez? Azkenean bakoitza berearekin egon da, faltan bota izan dugu elkartzea, jaiak, ezakit, beste jarduera motak, baina bestetik ere, latzetik honen ateratzen dugu, ez? Talde kohesioa asko landu da, ume batzuei oso ongi etorri zaie, modu intimoagoan edo txikiagoan aritzea, asko eskertu dute batzuek, eta hortik ere hainbat ondorio ateratzen ditugu. Gauza zaietatik ateratzen ditugu onak. Adibidez, aipatu duzuna ez, aurre batzuentzako ona izan dela, eta zer beste ondorio ateratzen dituzue orain? Ondorioak dira beharra dugula elkartzeko. Aurrekoan inauterietan somatu zen, gu helduok behar dugu, baina umeek ere bai. Umeak atera ziren kalera, dantzatzera, mozorrekin, gozatzera, izan zen oso unkigarria ikustea, umeak korrika, saltoka, dantzan, ez?
izan zen lehenengo aldia behintzat gure ikastetxeetan Bai. hori bizitzen genuena, ez? Eta izan zen oso... Agian, orain baloratuko ditugu hainbat gauza, lehen igual normaltzat jotzen genituen horiek, ez? Baloratzen ditugu orain, bueno, faltatzen zaizkizunean, baloratzen dituzu. Eta elkartzearena, bai, faltan botatzen da, bai. Bai. Oraindik ez dago, ez gaude normaltasun osoan, ez? Bai egia da patioetan musukorik gabe eta elkartzen algarela, baina barruan oraindik gabiltza oso estu eta bakoitza bere espazioan, musukoekin, garbiketa ere hainbat momentuetan egiten. Bai, rutina batzuk sartu ditugu, nolabait natural moduan egiten ditugu, baina bueno, nahiko genuke hori ja bertan bera gelditzea. Bai, pixkan nekane horren arira, zer espero duzu eurrengo kurtsorako 2022-2023 kurtsorako? Espero dugu normaltasun oso hastea. Bai, Espero dugu, hori egia da, daramagula ja 2 urte horrekin, ez? Ustez, bueno, hemendik 6 hilabetetara itzuliko gara. Espero dezagun ja, sarrerak modu normalizatuan egitea, ohiko sarreretatik sartzea, ohiko ordutegian, eta gero, hainbat proiektu berreskuratzea, ez? Guk esan dugun, ez? Berritzaile diren proiektu hauek berriz ere martxan jartzea, egiten genituen bezala, eta espero dugu normaltasun osoz aritzea. Eta matrikulazioi dagokionez, zer espero duzu 2022-2023 kurtsorako? Kopuru handiagoa, txikiagoa? Ez dakigu, helburua da mantentzea, zen jaiotze tasa bera egin du, eta orduan, ez dakit, espero dezagun mantentzea gure datuekin, hainbat lekuetan gora doa, auzo berrietan eta horrela, ez, gora doa, baina beste leku batzuetan pixkate bera egin du, eta nik uste ere pandemiak baduela zerikusia berriz tasa jeitsierarekin, ez? Espero dezagun berriz ere berreskuratzea, eta espero dezagun eredu publiko euskalduna aukeratzea. Badago eskaintza gehiago, eskaera kopurua baino, ez? Orduan horrek eragiten du. Eta adibidez, azken urteetan, pandemia kontuan hartu gabe ze pixkat azaldu iguz orain, azken urteetan ereduko eskola publikoek zer aldaketa mota izan dituzte edo nola bilakatu da ezakit azkeneko adibidez 10 urteetan? Bilakaera izan da, lehen esan duan bezala, gizartearen beharretara egokitze hori, ez? 10 urteetan eskola asko aldatu da, eskola aniztasuna ere horrek ekarri digu egokitze eta proiektu berritzaileak martxan jartzera, antolaketa oso desberdina da orain, espazioak ere eraldatu dira, ikasprozesuaren ikuspuntua ere aldatu da, ikasleari autonomia ematen zaio bere prozesuan jarraitzeko, eta orduan bidea hori da. Hemendik poliki-poliki nik uste hori zabalduko dela, eta guk ezagutzen genuen eskola ez da izango. Etorkizunean teknologia alde batetik, baina baita ere lan taldea, talde kooperatiboak, metodologia aktiboak, ikaskuntza, ebaluazio formatiboa, irakaslearen rola aldaketa, badaude hor hainbat gauza poliki-poliki egiten ari direnak, edo egiten ari garenok, bai. Uste duzu orduan gauza horiek adibidez metodologia aldatu behar direla eta? Bai. Hori badago ja, ez dago atzera bueltarik, hori ja martxan ari gara, hasi da, eta ikastetxe batzuk, beste batzuk baino aurreratuagoak edo era desberdinean, ez dugu ahaztu behar ikastetxe bakoitza duela bere ikasle perfila, familia perfila, bere ibilbide propioa, ezin da ezer ezarri kanpotik, ikastetxe bakoitzak aukeratu behar du, nolako bidea egin, guztion artean egin behar delako,
eta ibilbide luze bat delako, ez da papatean aldaketa, ez da zergatik egin behar azkar, baizik eta poliki-poliki, lasaitasunez, eta egiten diren pausoak bide horretan, joatea. Eta lehen egin dizudan galderaren arira, Nekane, adibidez hori azken 10 urte hauek hartuta, D-ereduan, eskola publikoetan, D-ereduan, izan diren matrikulazioen kopurua handitu edo txikitu da? Mantendu da, bai. Leku batzuetan igo da, baina badu zer ikusia ere dagoen haur kopuruarekin. Eta beste batzuetan, auzo zaharretan jetzi da, bai. Nahiko genuke mantentzea, ze horrek esan nahi du gora doala. Kopurua gutxiago da, ordua mantentzen badugu kopurua, esan nahi du bide honean goazela. Bai, azkenean zure etxe ondoko eskolak bermatzen dizu kalitatezko hezkuntza, euskalduna, hemengoa eta oso lotuta bere inguruan. Orduan guk animatzen ditugu familiak horretara, ondoko eskolara joatea eta elkarrekin komunitatea hazitzea. Ikasleek modu autonomoan eta bere errealitateari lotuta hazi eta hezi daitezen. Oso ongi. Orain Nekane elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Bai, ardian esan dudan hau, animatu familiak, ondoko eskolara joatea, D-eredu publikoa eta euskalduna kalitatezkoa dela, urte asko daramatugula lanean, eta poliki-poliki sare hori indartuz eskaintzen dugun hezkuntza guztiona dena eta guztiok egiten dugula eskola publiko euskalduna. Oso ongi. Honekin hori bukatutzat emate dute elkarrizketan, Nekane. Orduan eskerrik asko etortzagatik eta guztia gurekin partekatzagatik. Eskerrik asko zuei. Oso ongi. Gero arte. Agur. Ikus ditzagun gaurko Iruñerriko udaletako albisteak. Burlatan 2021 urtean zehar jubilotekan gure adinekoek pandemia bitartean bizitako emozioak lantzen aritu dira. Saioetan hainbat galdera egin dizkiete, nola sentitu diren, bakardadea bizi duten, zebeharrak izan dituzten eta bar. Erantzuna jasota Patio Burradez delako proiektua egin dute, non lore bakoitzek gure adinekoen mezua adierazten digu. Besarkatu, maitatu, galdetu eta bar proiektua bisitatzeko Burlata Kulturretxean martxoaren 18 arte egongo da. Bestalde, Burlatako udaleko kulturaniztasun eta migrazioaren zerbitzuak aplikatzen duen neurrietako bat, pertsonen bizi baldintzak hobetzea da, haien enplegagarritasuna eta baliabide propioak sortzen dituzten jardueren bidez, aldi berean gure herriko bizilagunen kulturarteko elkarbizitza sustatzen dutenak. Horregatik berriz antolatu dute oinarrizko joskintza tailer hau, garai batean udalean erabiltzen ziren josteko makina industrial batzuk berreskuratuz. Xiomara litzien de pabon hezitzaileak, maskarak eta bestelako osagarriak egiten irakatsiko du. Martxoaren 15-tik ekainaren 28-ra, asteartetan arratsaldeko 5-etatik arratsaldeko 7-tara Batondoa kalea Lakaixaren ondoan. Bukatzeko Burlatako udaleko berdintasun arlotik antolatzen ari diren martxoaren 8-aren inguruko jarduera programaren barruan 8M gunea dago. Gurutze Gorriarekin batera antolatu eta koordinatasunako proiektua da, sarea sortzea helburu duena emakumeek bizi duten munduari egiten dizkioten ekarpenak ikustarazteaz gain.
Iruñeko udaltzaingoak prestakuntza hitzaldiak ematen ditu lehen hezkuntzako, bigarren hezkuntzako, batxilergoko eta lanbide heziketako ikasgeletan hainbat gairi buruz. Adibidez, bullyinga, ziberbullyinga, sare sozialen kudeaketa, interneteko edukiak edo online apostuak. Irailetik 360 hitzaldi eman dizkiete 8.065 ikasleri eta prestakuntza saio horiekin jarraituko dute ikasturtea amaitu arte. Horretaz gain, Iruñeko udalak Cowork Kids programaren bidez aurten 3 eta 12 urte bitarteko adingabeentzako hiri kanpalekuak antolatuko ditu udako eta gabonetako oporraldietan. Tokiko gobernu batzarrak 2022ko hiri kanpalekuak antolatzeko eta garatzeko kontratuaren lizitazioa onartu du 95.860,38 euroko aurrekontuarekin. Kanpamenduetarako 6 aste ezarri dira, bakoitza 120 plazarekin, Iturrama eta Kardenal Ilundain ikastetxe publikoetan. Bueno, gaurkoan Asier Altuna film zuzendariarekin gaude. Zer moduz, Asier? Kaixo, ondo, gustora, ahi. Bueno, Asier, aste honetan, ostegun honetan Iruñan estreinatuko duzue, zuk zuzendutako Ondalea Abismo Marino filma, ez da? Konte guztu pixkat, ikuslek zer ikusiko dute egun horretan, zein da filmaren sinopsia? Bueno, Ondalea, Cristina Iglesias eskultore donostiarrak Donostiako Santa Clara uhartean egin duen eskultura baten izena da. Eta pelikula honetan kontatzen da eskultura hori hasieratik bukaerara nola egin zen, ez? Berez eskultura Santa Clara uhartean dagoen Fareroanen etxean egin zen, eta bueno, guk prozesu guztia dokumentatu gendun kamarakin eta soinuarekin. Eta bueno, batez ere 3 espazio oso importante erabiltzen ditugu edo grabatu gendun 3 toki oso berezietan, bat izango litzake Irla bera, Santa Clara uhartea, beste bat Cristina Iglesiasen Madrilen dakan estudioa, eta 3. izango litzake Ibarren dagoen fundizioa, non eraiki zuten gero Fareroan etxean sartu zuten eskultura, ez? Eta, bueno, kontatzen da modu kronologiko batean, denboran nola juntzan obra hori aurrera eramaten, eta, bueno, oso pelikula simplea eta sentzilloa da, baina, bueno, baditu elemento politx batzuk dela, bueno, natura oso importantea dela Cristina Iglesiasentzat, eta Irla, bueno, nola dagoen itsaso inguratuta eta 20 hilabetez egon ginen grabatzen, bueno, hor naturaren importantzia eta indarra oso potentea da, ez? Eta, bueno, da pelikula oso simple bat, 72 minutukoa, errez ikustekoa, eta benetan, uste dut oso dokumento interesantia dela. Eta Asier, noiz eta zergatik sortzen da pelikula hau egiteko ideia? Justo ja Cristina Iglesias proiektuaneko aurreratua zeukan, eta ja obrak hasteko momentuan konturatu zian ikusita eskultura horren dimentsioagatik, konturatu zian interesantia litzakela grabatzea prozesu guztia, ez? Orduan, justo obrak egiten hasteko aste batzuk lehenago deitzu soskuen, proiektuan atzean zeuden erakundeetatik, eta bueno, proposatu ziguten, hasten ginean prozesu hori dokumentatzen, ez? Eta
hasieran jakin gabe zer egingo gendun, bueno, ikusita Cristina Iglesiasen trayektoria eta baita eskultura honek zeukan dimentsioa eta, bueno, pixkat ezagututa horratzean zegoen proiektua, erabaki gendun grabatzen hastea, ez? Eta, bueno, egon ginen denbora desenten grabatzen, ia 20 hilabete, pasatu genituen fase guztiak, ez? Etxea, horre Fareroaren etxea, lehen zegoen bezala zegoenetik, ikutu gabe, nola zizien interbentzioa egiten, zuloa egiten etxe barruan, aldi berian juten ginen partekatzen baita Madrilera bisitak, bere estudiora, eta baita batez ere Eibarrera, ez, Alfarte Fundiziora. Eta, bueno, poliki-poliki, junginan, bueno, gu ere izan ginen testigu prozesu horrena, ez, eta benetan izan zen, berezia, pandemia tartean segolako, berez irlarako akzesoa ez dalako oso erresa, beti txalupaz mugitu behar zian, eta, bueno, zeuzkan elementu asko oso sinematografikoak, ez? Eta bueno, horre izan zen prozesu bat oso polita, azkenean grabatu behar hori zeukagulako. Eta, bueno, poliki-poliki jun ginen bai Cristina ezagutzen gehiago, eta, bueno, pixkate hausnartzen zer egin zezakegun material horrekin. Eta, bueno, azkenean bukatu gendun dokumental bat egiten, ez? Oso ongi. Eta, bueno, horren arira eta zuk aipatu bezala, Asier, eraikuntza prozesua egiten zuten bitartean, edo, bueno, Cristina Iglesiasek egiten zuen bitartean, zuek grabatu duzue guztia, ez? Orduan, nolakoa izan da denbora erreal horretan grabatzea eraikuntza prozesua eta bestalde nolakoa izan da Kristinarekin lan egitea? Bueno, horre beti sortzen dira dudak zer grabatu eta zer ez. Hori, bueno, bai Cristina eta baita bere ekipoarekin oso argi pixkate juten ginen adosten ze egunetan eta zer grabatu. Baina, bueno, hasieran ez genkan bildurrik materiala eukitzeko, ez? Gero ikusiko gendu montajean aber zer egingo gendun, ez? Eta, bueno, gero, Cristina Iglesias ere ez da pertsona bat asko maitatzen dituna kamarak eta oso diskreta da bera. Eta, bueno, alde horretatik, bain pixkat moldatu ginen, bere izateko erara, eta, bueno, hasieran behintzat, ertzeetan kokatzen ginen, ez? Eskinetan eta, bueno, grabatzen gendun modu oso diskretoan, ez? Eta, bueno, poliki-poliki junginan bera gehiago ezagutzen, eta, bueno, baita horrek lagundu zigun pixkat, pelikularen gidoia lotzen, eta, bueno, montajean gero berarekin ere harremana izan gendun, etorri izan, eta, bueno, euki ditugu azkenean, hori ez, harremanak pelikula amaitzeko, ez. Aldi berean, berak eskultura bat egiten duenean, edo arte obra bat egiten duenean, beti ikusentzunezko bat egiten du, ez. Eta kasu honetan, 14 minutuko bideotxo bat, elkarrekin egin gendun, oso, bueno, izan zen, bera proposatu zigun gidoia, guk, bueno, pixkate, proposatzen genion beste gauza batzuk, eta, bueno, elkarrekin, egin gendun gidoia, eta grabatu gendun, da montatu gendun, ez? Eta hori bukatu zuen azkenean Donostiko San Telmo Museoan, eta, bueno, azkenean elkarlan bat izan da, ez? Elkarrekin egin gendun. Guk, azkenean dokumentalaren bukaerako prozesua berari erakutsi eta aldaketa batzuk egin naitun, eta, bueno, importanta zan ere berari gustoko materiala, bera gustora geratzea materialakin, ez? Eta filma grabatzerakoan, eta, bueno, ere bai postprodukzioan nahi bauz aipatu, zer zailtasunei egin behar izan diezue horre?
Bueno, montaje azkenean da, kasu hontan, gidoi oso txiki batekin abiatzen duzun proiektu hontan, montajen osatzen duzu pelikula osua, ez? Nik uste dut, ez dela hain zaila izan pelikula hau moldatzea, egin genitun proba batzuk, baina batez behar hasieratik oso argi gaun, historia kronologikoki, estruktura oso normal bat edo kronologikoki oso ekilibratua izango lukela, ez? Horre denbora baten, obra batzuk ematen dira, eta dago hasiera bat, gero, zailtasunak, eta oso estruktura simplea daka, ez? Alde hortatik, esan zaila izan. Nik uste dute, guretako gehiago izan dela jolasa, ez? Jolastu material horrekin, 3 espazio diferente horiek ekilibroa mantendu, horre dugu zailtasuna, eta, gero, jolasian ibili gara batez be naturarekin, eta bai soinuarekin, eta batez ere musikalekin, ez? Nik uste dute, pelikula horrekin, gehixen gozatu dudan prozesua izan da soinu estudioan, gendu lana, eta batez ere Aitorre Etxeberriak egindako musikarekin jolastea. Ez oso musika sensoriala, eta oso bidai bat egiteko aukera emate zigun banda sonoroa dakau, ez? Zuk aipatu diguzu hasier barkatu natura oso elementu garrantzitsua dela filman, ez da? Orduan eguraldiari dagokionez grabaketa momentuetan zailtasunak eragin dizkizue edo ez? Bueno, zailtasunak ez guri gustau itxekaku azkenian ematen digun baukatu batzuk, igual olartu handiak, ez, askotan dorosan. Igual langileentzat, edo txalupa zinguratu behar zirenentzat, oso txarra zen, eta askotan ezian juten lan egitera, ez, bertara. Baina, guk hori aprobetxatzen dugu, gitzeko irudi oso politak, ez, naturak ematen dizu tensio asko, ematen dizu suspensea, ematen dizu, aldaketa, ez, aldakorra da, estazio ezberdinetan, urtaro ezberdinetan dazkazu aldaketak naturan, eta nik uste dela oso elementu polita sinematografikoa, ez? Eta alde horretatik, beti guk bilatzen dugu alde hori. Aldi berean, batzutan gertatzen zitzaigun, historia bezala, ez? Joaten direla izara edo arrantzaleak, ez? Eta ez dagoela zuk nahi zendun guztia edo, ez? Eta, baita ibili gara bellainoaren atzetik, egon gara, saiatzen beti, urtaro ezberdinetan, eguraldi klase ezberdinak grabatzen saiatzen. Eta, hori aldi berean oso polita da, porque zare tentsioan, ez? Esnatze zara goizian, behiratze duzu, da, banoia, abertze gertatzen den. Eta, normalean beti ateratzen dozu zehose, ez? Igual, zuk espero desuna ez, baina beti ateratzen da. Zerbait beti nahiko interesantia dela. Osongi. Orduan, orain momentu honetan atzera begira, esango zenuke hasieran aurre ikusi zenituzten helburuak bete dituzuela? Nik uste baietz. Guretzako izan da privilegio bat egotia obra honen, testigu izan gara, ez? Eta, ezagutu dugu emakume bat oso perfekzionista, instituzio bat dena, arte munduan, ez? Eta bere lan egiteko era eta bere estiloa eta, ezagutzea oso interesantia izan da. Gero uste dobe bere lanak ere zinearekin badakala zerikusi asko, eta hori oso polita izaten da, disiplina ezberdinen artean egoten dian antzekotasunak nabaritzea, eta, erabiltzea zure aldez. Eta, helburua, bai, ez, azkenean gure helburua zirat izan, mugatzea, making of bat egitea eskultura honena, eta zaila zen egitea zerbait
erakargarria horrekin, eta, bueno, ni behintzat, ez dakite, jolastuz irudiekin eta soinuarekin, oso gustora geratu naiz, eta prozesua politia izan da, orduan, bai, oso pozik nago, bai. Oso ongi. Orain gaiaz pixka bat aldatuz, proiekzioi dagokionez, pasaren urtean Donostiako Zinemanian estrenatu zenuten pelikula, ez da? Orduan, ze harrera mota izan zuen horrek? Bueno, oso toki berezian, plaza berezian estrenatu zen, ez? Victoria Eugenia Antzokian, Euskal Zinemaren galan, eta bueno, Donostiako historia bat izan da, eta hain, bueno, gertukoa eta, plaza oso polita izan zen. Gero publiko aldetik eta, oso harrera polita izan zuen, jendea gila da, da pelikula terrez ikusten dela, eta iristen da, ez? Batez be, soinua eta irudian artekin dagoen, nasketa horrekin, eta, ondo, oso pozik. Azkenean, enkarguak dira lan hauek, igual ez dira zuk proposatzen dituzun historiak, baina askotan ezin dira gaia, hain berezia izanik eta erakargarria, beti ikasten dozu zerbait, ez? Eta hori polita da, bai. Eta orain, ostegunari begira, Iruñeko proiekzio honetaz, edo estreinaldi honetaz, zer espero duzu, Asier? Bueno, Iruñara oso gustora joaten gara beti, ez? Horre Goleneko, aspaldiko laguna dia Goleneko jendia. Eurekin, gure erlazioa bertsolari filmakin hasi ginoan, gero amamarekin jarraitu gendun, eta beti, oso erlazio polita izan dugu, eta, guretako hore bada, ez? Joatea Iruñara, uste dut polita dela ere, ez dakit, hiri, esalik anaiak edo izanik bai Iruña eta bai Donostia, Donostiko zatitxo bat Iruñara eramatia, ez? Eta, seguro lagunak ere etorriko direla, juntatuko gara, eta batez ere, pelikularen inguruan, rato politx bat pasau, eta lagunekin egoteko aukera hori aprobetxagu nahi dut, ez? Oso ongi, Asier. Eta, orain elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda berriro ere. Bueno, ez dakit, ze esango nuke, suerte badala gustatzen zaigun ofizio honetan lan egitea, benetan, emate izu aukera, oso toki edo jende edo historia ezberdin asko ezagutzeko, eta, hau da bat, ez? Pasatu dugu denbora pilo bat historianekin, askotan, esate dugu, igual oso luzeak dirala, ez? Ematen ditugu denbora asko pelikulak osatzen, baina, bizitziko era bada eta prozesuak beti izten dira proiezio gelan, ez? Jendeari erakusten da, oso eskertuta eta pozik, ez? Iruñara aurkeztera joango garelako. Oso ongi. Honekin, Asier bukatutzat ematen dute elkarrizketa, eskerrik asko zure denboragatik, eta, benetan espero dut oso arrakastatxoa izatea ostegun honetako estreinaldia hemen Iruñan. Mi esker, ondo segi. Bai, zuri gero arte. Arki. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.